Kaixo txiki. Ze, noiztik zaintzen dozua? Jaio zenetik. Jo, zelako suertia. Nere seme alabak lehenengo urtetan 5 zaintzai ezberdin ikusi itxusten. Nere alaba da. Ups. Atzaldeon. Ui, kaixo, atzaldeon. Ai, zelako politia. Nondik ekarri dozu prozesio de hau? Nere alabia da. Ja, bai, baina nondik ekarri dozue? Kaixo, Maitia. Ze moduz? Ondo? Familia eredu desberdinak daude. Hainbat galera lekoz kanpo dago, ez duzu uste?